Ana Frankek bizitza normal bat zuela uste zuen. 13 urte bete zituenean opari asko jaso zituen. Hoien artean kitiz zegoen, bere egunkari kutxena, bere pentsamendu guztiak idazteko. Kaixo, Kitty. Espero dut dena kontatu alizatea eta niretzat sostengo bat izatea. Kaixo, Kitty. Ez pentsa maitemendurik nagoenik. Baina denbora guztian Peter eta Bion artean zerbait ederrak jaioko dela sentitzen dut. Baina egun batetik bestera guztia aldatu zen. Kaixo, Kitty. Gure bizitza bizkortzen ari da. Alemania gelditu zen gainerako familia Hitlerrek agindutako neurri antijuduen biktima izaten ari da. 1928ko programen artean nire amak dituen osabak ies egin duten Ipar Ameriketara. Nire amona bajoak 73 urte zituenean gurekin bizitzara etorri zen. Aneren bizitzan murgildu nahi baduzu, irakurri ezazu liburu hau, Anne Franken egunkaria.